euskera nire ama hizkuntza da, lehenengo ikasi nuen hizkuntza, izan ere 3 urte bete eta ikastolara joan nintzenen arte beste hizkuntzarik ez nekien, eta beraz hizkuntza maitatuena edo sentimentuak sortzen dizkidan hizkuntza. Bizimodu bat, ez? Nik aldudanean erabiltzen dut beti. Eretxa da Euskal Herriko gauza importanteena, ez? Ni sentitzen dut nire hizkuntza bezala. Nik uste dut Gasteizen euskaren egoera zelakoa den horretaz hausnartzeko perspektiba pixkat eduki behar da. Nik uste dut azken hamarkadetan aurrera pauso oso nabarmenak eman direla eta nire ustez emango direla. Noski, gauza asko daude egiteko, baina erakutsi dugu, nik uste dut Gasteizen euskerak aurrera egin dezakela. Txikitatik beti ikusi dugu eta jendeak esan du Gasteizen ez dela euskaraz egiten, eta nik uste geroz eta gehiago egiten dela. Geroz eta konpromesu gehiago dagoela, eta kalean geroz eta jende gehiago egiten dela euskara. Nik uste dut azken urteotan asko hobetu dela, ez? Entzuten da Gasteizen jendea euskeraz hitz egiten, adibidez ni txikian nintzenean ez zuen inork hitz egiten euskaraz, kaletik eta horrela. Zer egin daiteke? Normalizatu, kalera atera eta badela kalean erabiltzeko hizkuntza bat. Adibide bat jartzearren, guk mugimendu feministan aurten egin izan duguna izan da itzulpengintza zerbitzua jarri, ez? Askotan Gasteizen bestela gertatzen dena asanbladetan eta beti badagoen jendea ez duena ulertzen euskeraz, zuzenean erderara pasatzen gara, ez? Automatikoki. Eta orduan, jartzen dugu itzulpengintza eta horrela bakoitzak nahi duen hizkuntzan hitz egiten du, ez? Eta bada modu bat kaleratzeko, ez? Eta herren mugimenduan ere normalizatzeko. Batez ere, euskaldun berriek hitz egin behar dugun gehiago. Ausarria gehiago eduki behar dugu. Egoera hori erabiltzeko behar da erabili eta erabili. Euskaldunak egon bagaude, baina izkutuan gaude, azaleratu egin behar gara. Esan behar dugu, hemen gaude eta euskalduna naiz. Familian erabiltzen dut, lagun artean ere bai. Azkenean nire ama hizkuntza denez, etxean normalean euskaraz egiten dugu. Normalean bakarrik lanean, hor dago arazoa. Ni euskaldun berri bat naiz eta nire etxean ez da erabiltzen. Zer gertatzen da azkenean? Ez daukazula ohiturarik, ez daukazula solturik eta gainera zure giroan ez dela erabiltzen. Orduan bakarrik lanean, elkarrizketan, gauza horretan. Lanean, momentu honetan gutxi erabiltzen dut. Estoy estudiando ahora mismo y me cuesta hablar. Baina intento cuando me hablan entender y poco a poco. Euskaraldi honetarako nire erronka horixe da, lehendabiziko hitza, euskaraz esatea askoz ere gehiagotan. Eta bestalde, euskaraldian ere aditzera eman nahi diet belarri prest dien hoiei astutzeko baldintza eta subjuntik bota deklinabidea. Egin dezatela daukaten euskara hori, nik atseginez hartuko ditut, eskertuta hartuko ditut, eta elkarrekin oso bide polita egingo dugula. Euskaraz bizi, jarraitu euskaraz lanean egiten, aldugun heinean, eta naturaltasunez hartu. Aldenean lagundu, hasteko ahalik eta gehien euskaraz egin ahal izatea, hori argi dago, eta jendea animatzea euskaraz hitz egiten, daukan maila izan da ere.